Lehendabizi, eskerrak eman nahi dizkiot Euskaltzaindiari, gaurko jardunaldian parte hartzeko aukera eman digutelako, eta gure lanaren berri zuei ere aurkezteko aukera eman digutelako. Aitortu behar dut ere, proposamena egin zidatenean edo zalantza puntu bat izan nuela, Nafarroan hasi berriak garelako bai hizkuntza plangintzan eta bai arlo sozioekonomikoan ere. Orduan, egitaragua ikusita ere, ikusten genuen oso egitarau potentea zegoela eta zalantza hori izan genuen, baina nire taldean proposamenaren berri eman nuenean, argi ikusi zuten, komeni dela foro hauetan ere gure lanaren berri ematea, kontatzen ez dena ez delako ezagutzen. Beraz, saiatuko naiz, azaltzen nondik abiatzen ginen, pixkat zein izan den gure testu ingurua eta zertan ari garen une honetan. Ongi ulertzeko pixkat zertan ari garen, nik uste dut komeni dela ere abia puntua ezagutzea, nondik abiatzen garen eta zer egoera dugun, ez? Nahiko ezaguna bada ere, Nafarroan euskararen garapenean ez dagoela adostasun soziala eta ez adostasun politikoa, eztabaida politikoan dagoen gaia dela, argi dago ere 2015-etik badagoela kontsentsu politikoa aldeko politikak eta sustatzeko. Hala ere, dugun lehenengo gabezia da, araubidirik eza dagoela arlo sozioekonomikoa lantzeko. Euskararen legeak ez du jasotzen, espreski kontu hau, artikulo batzuen irakurketa zabaletik abiatuta noski aukera badugu, baina esate baterako kontsumitzaileen eskubidei buruz edo ez dago ezer arautua Nafarroan. Bestetik, nahiko zabalduta dago eta honetan plan estrategikoaren garapenean hasi ginenean badago ere aurreiritzi bat, ez? Arlo sozioekonomikoan hizkuntzak ez duela ezer egiterik eta aurreiritzi hori oso zabaldua dago, ez? Deno gaztelaniaz dakigu eta orduan zertarako alegin berezirik egin. Hala ere, adierazi behar dut ere, Nafarroan ez garela zerotik abiatzen, edo ez ginela zerotik abiatzen. Alde batetik, toki entitateen lana, urtetako lana hor dago, euskara zerbitzuen bidez arlo sozioekonomikoan lan sendoa eginda, gehien bat merkataritza arloan edo gertuko enpresetan, herrietako enpresetan, gero bada bai euskarari ziurtagiria, eta 2007 urtera arte ere, Nafarroako gobernutik aldeko neurriak ere hartu izan dira. Baina egia da Nafarroako gobernutik, nik esango nuke 2015 arte, izan duten jarrera izan da pasiboa. Hau da, herri ekimenetik edo proposamenak iristen baldin baziren, agian aldeko jarrera egongo litzateke zen, ez? Baina errealitatea da gobernuak ez duela planifikatu arlo horretan eta bestelako arloetan, hezkuntza alde batera utzita, gobernuak ez duela planifikatzen nola eragin behar zen gizarteko hainbat esparrutan. 2015ean gu sartu ginen gobernuan eta nik esango nuke hor ja bai, lehenengo momentutik garbi ikusi genuela, aprobetxatu behar genituela, eskuen artean genituen aukerak gauzak beste modu batez egiteko. Eta lehenengo erabakia izan zen euskararen lehen plan estrategikoa egitea. Honek ere, garbi erakusten du, ez zein zen 2015eko testu ingurua. Lehen plan estrategikoa gobernuak 2016an onartu zuen, euskararen legea 1986koa da, 30 urtez aritu gara Nafarroan aldeko politikak egiten 2007 urtera arte, baina
planifikatu gabeko aldeko politikak. Eta horrek noski bere ondorio garbiak ere baditu. Eta orduan plana egiteko momentuan ikusi genuen ja hasia zelako gizartean arlo honetan eragiteko beharra, ikusi genuen modu batean edo bestean heldu behar geniola modu espezifikoan arlo ekonomikoaren garapenari. Orduan, orain oso modu laburren azalduko dizuet pizkat nola egituratu genuen gure plan estrategikoa, zeren arlo ekonomikoa esango nuke bada ardatz bat, ez? Baina guk lehenengo helburua genuen nolabait gizarte osoari eragiteko plan estrategiko bat garatu behar genuela. Orduan plan estrategiko horretan definitu genituen 7 ardatz. Lehenengo 3 ardatzak lotuta daude gizarteari zerbitzuak emateko garapenarekin. Lehenengo ardatza euskararen gizarte erabilera antolatzea izan du helburu. Bigarrena hiztun berriak, hau da eskola adinean dauden ikasle kopuruak handitzeko estrategiak landu ditugu. Kontuan hartu behar da Nafarroan 2015 arte ez dela legezkoa Nafarroa osoan irakaskuntza publikoan euskaraz ereduan ikasi ahal izatea, eta gero naiz eta gero eta ikasle gehiago matrikulatzen ari diren ereduan, une honetan ikasle guztien 30% matrikulatua dago ereduan. Eta 20% inguruan A ereduan. Gainerako ikasle guztiak, 50% gutxi gora bera, erdara hutsezko ereduetan matrikulatuta dago. Beraz, ikasleen erdiek ez dute inongo harremanik euskararekin. Eta 3. ardatza, zerbitzu publikoetan euskararen erabilera eta herritarren eskubideak nola bermatu behar genituen lantzeko lan ildoak gauzatu genituen. Gero, Nafarroako testuinguru politikoa ikusita, ikusi genuen ere euskararen eta hizkuntza politikaren gainean ikuskera berri bat landu behar genuela, eta garrantzia handia eman genion euskararen prestigioa eta erakargarritasuna lantzeari. Eta horrekin definitu genuen 4. ardatza, eta hor gehien bat sentiberatze kanpainak eta euskararen alderdi positiboak nola gizarteratu behar genituen landu genuen. Eta 5. ardatza, ekonomia eragiletzat aurkeztea euskara. 2 arrazoiengatik. Lehenengoa da, gutxienez Nafarroan euskararen aldeko politikak beti lotu dira gastu publikoarekin, ulertu dira ez inbertsio moduan, baizik eta gastuak direla, ez? Eta orduan horrekin nolabait laguntzen direla, eta ez horren beste herritarren eskubideak bermatzeko politikak gauzatzen genituela. 6. ardatza hizkuntza esparru moduan definitu genuen, eta hor gehien bat alde batetik egoera soziolinguistikoaren eta diagnosiak lortzeko estrategiak antolatu genituen, eta gero baita ere zer nolako araudi egokitzapenak egin behar genituen herritarren hizkuntza eskubideak hobeto bermatzeko. Eta oinarrian agertzen den ardatza da ze baliabideak jarri behar dituen Nafarroko gobernuak plan estrategiko hau behar den moduan garatzeko. Gehien bat euskara bidearen kudeaketa ereduari buruz aritu ginen, nola antolatu behar dugun gure burua, baina aldi berean ere ze baliabideak behar ditugun. 2016-2019 tarte horretan euskara bidearen plantilla egonkortu da, oraindik urruti gaude baliabide
egokiak edukitzetik, baina nik esango nuke norabide egokian gabiltzala. Eta gero baliabide ekonomikoen arloan ere ahalegin handia egin da, hor parlamentuaren bidez ere aurrekontuak urtero igo egin dira, oraindik ere ez gaude aurrekontu egokien eszenarioan, baina hor ere nik esango nuke aukera onak izan baditugula. Eta gero orain osatu den gobernu berrian gutxienez hildo hauekin jarraitzeko konpromisoa egon badago. Orain faltako da hurrengo hilabetetan nola gauzatuko den lotzea. Gero, esan dudan moduan, eta gaurko gaia denez, ekonomiaren arloan zertan ari garen, azalduko zuet pixka bat, zer landu dugun edo zein helburu jarri genion geure buruari arlo sozioekonomikoan. Helburu nagusia honela definitu genuen, euskarak duen balio paregabea eta mintziratarako dituen ezaugarriak Nafarroako sektore ekoizle, teknologiko eta berritzaileekin elkartzea. Horretarako helburu espezifiko batzuk definitu genituen, euskara Nafarroaren ekonomiaren eragile bilakatuko duten ekimenak garatzeko oinarriak ezartzea, euskara balio erantsia produktutako eta zerbitzutako den ekoizpen sektoretan ekimenak sustatzea, eta IKT-etan euskararen berezko garapen hobi bihurtzea, euskara eta modernitatea estuago estekatzeko estrategia gisa. Helburu hauek betetzeko 2017tik aurrera diru laguntza deialdi espezifikoak antolatu genituen. Lehenengoa lantegi pribatuetan euskararen erabilera eta presentzia sustatzeko diru laguntzak emateko deialdia. Hor, eskatzaileek hizkuntza planak aurkezten aldituzte eta diruz laguntzen ditugu. Eta bestelako neurriak ere egiten badituzte, irizpiden barruan sartzen badira ere diruz laguntzen ditugu. Eta bigarren deialdia teknologia berrien arloan euskara sustatzeko, zabaltzeko eta normalizatzeko diru laguntzak, eta normalean enpresetatik etortzen diren eskaerak dira. Aurten guztira 120.000 euroko diru kopurua egondu da, 2020an 160.000 eurora igotzea aurre ikusten dugu, baina oraindik ez dugu aurrekontuak onartuak, ez? Hala ere, nik esango nuke estrategia hau momentuz kokatua dagoela deialdi bat egiten dugu eta interesdunek berein proiektuak aurkezten dizkigute eta egokiak ikusten diren planteamenduak diruz laguntzen dira. Baina momentu honetan guk deialdi hauen bidez ez dugu sektorean elkarlanerako eta eragiteko oinarririk finkatu. Horregatik 2018an erabaki genuen ikerketa bat martxan jartzea, diagnosi bat lortze aldera. Ikerketa hori bi multzotan banatu zen, kuantitatiboa eta kualitatiboa egin genuen. Kuantitatiboaren emaitza oraindik lantzen ari gara, gaur azalduko dizuet pixkat kualitatiboan agertu diren hainbat gauza, guretzat interesgarriak direlako eta horietan oinarrituta ari garelako hurrengo urteari begira zenolako lanketa egin behar dugun. Normalean erabiltzen den teknika erabiliz, amia teknika erabiliz, ikerketan elkarrizketak egin genituen enpresa munduko elkarteekin eta erakunde ezberdinekin. Eta haiekin izandako iritzi trukaketa horretatik, alde batetik ahuleziak identifikatu genituen, eragile ekonomikoendako euskara ez da lehentasuna,
Euskarazko zerbitzuen eta produktuen eskari urria da, gizartean ez dago eskaera, eta beraz horren ondorio izan daiteke eragilentzat erakargarria ez izatea euskara, ez dutelako merkataritzako edo haien produktuak banatzeko irabazirik ikusten. Enpresetan euskara planak arrunt bakanak dira, Nafarroan euskara planak egiten dira, nik esango nuke Mondragon kooperatibetan, eta esango nuke gehien bat Euskadin eramaten den politikaren jarraipen moduan. Ez, hemengo deialdietan eta lanitz eta hoietan parte hartzen dutenek enpresa asko garapena duten Nafarroan, baina gehienek ez dute Euskadin egiten duten garapena Nafarrora eramaten. Baina Mondragon taldekoek esate baterako hori landu egin dute. Eta gero datu falta genituen, eta uste dugu lagungarria izango dela, eta gero bai detektatu duguna da desoreka geografikoa badagoela deialdian parte hartzen duten enpresen aldetikan. Ez gehienak Iruñerriko enpresak direlako. Egia da Nafarroan enpresen banaketa geografikoa ikusita gehienak Iruñerrian zentralizatuta daudela. Baina iruditzen zaigu banaketa geografiko hori orekatu beharko genukela. Mehatxuen aldetikan, alde batetik hasieran esan dudana, euskararen inguruko diskurso ideologikoa oso errotuta dagoela, eta horrek eragin handia du, enpresak oso sensibleak dira beren merkatuan edo zein nabardurak eragin aldezakelako norabide bat ala beste bat. Gero euskararen gaineko adostasun sozial eta politikorik eza eta egora politiko ez egonkorra izan badugu, beraz dinamika honetan sartzeko askotan beti lagungarria da egonkortasuna ziurtatzea, hau da, aurten laguntza politika bat egongo da, eta alduden urtean guztiz aldatuko bada, kezkagarria suerta daitekela kontu hori, ez? Bestetik, indarguneak identifikatu genituen, alde batetik ikerketak euskararen sektoreak identifikatu ditu, hizkuntzaren industriak, kultura, hedabideen industria, hezkuntza eta administrazioa. Orain artez genuen informazio zehatza eta orain zehatzagoa da. Gero sektore estrategiko batzuk ere zehaztu dira, lehen sektorea, sormen industria, turismoa, merkataritza, produktuen etiketatzea, promozio eta komunikazioa, ez? Gero, zenbait enpresetan egindako praktika onak eta toki administrazioak garatutako programak merkataritzan eta turismoan, lehen aipatu ditut bi kontu hauek, eta guretzat, garrantzitsua da ere nondik abiatzeko izatea. Eta gero, aukeren artean, enpresetan dauden praktika onak ezagutzera eman behar dela, eta horretan orduan gobernu bezala aktiboago jokatzeko momentu iritsi dela iruditzen zaigu. Sektoreko eragileen artean elkarlana lantzeko aukera dagoela, eta horretan hasiko gara uste dut datorren urtearen hasieran. Gero sektoreendako diru laguntzak handitu behar dira, hori garbi dago, baina ikusten genuen handitze hori ere zerbaitean oinarritu behar genuela, eta ikerketa honek olako bideak eman dizkigu. Eta gero elkarlana eta adostasuna garatu nahi dugu ere Euskararen Nafar Kontseiluaren bidez, erakunde parte hartzailea da, hor gizarte ekimeneko erakundeak eta ordezkariak daude, eta hor segurazki lantalde bat osatuko dugu arlo sozioekonomikoan gauzak lantzeko. Gero, pizkat utxuneak eta erronkei eta lorpenei heltzeko, ez? Gure ustez, lorpen hauek ikusten dugu azpimarratu daitezkela, euskara ekonomia eragiletako hartu da lehen aldiz Nafarroko gobernuaren hizkuntza politikan. Orain arte, arlo hau guztiz utzia zegoen. Ikerketari esker Nafarroan euskararen sektoren dimensio ekonomikoa hobeki ezagutzen dugu,
Euskarak Nafarroako eremu pribatuan badu merkatu bat, naiz eta oraindik txikia izan, baina hortarako neurriak eta hartzen badira uste dugu zabaltzeko aukera egongo dela, eta enpresek abiatutako planak eta hasitako bidea euskararen erabilera txertatzeko eta sustatzeko balioko dutela. Hori bai, orain etorkizunari begira, ni gutxienez erronka hauek azpimarratu nahi ditut. Alde batetik lege arauzko marko egokia landu beharko genukela, euskara arlo sozioekonomikoan lantzeko eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Hemen ez dago ja bakarrik gobernuaren lana, hainbat arau onartzeko parlamentuaren lana behar dugu, eta pentsatzen dugu, egingo ditugun proposamenak adosteko aukera egon daitekela. Gero, beste alde batetik, azpimarratu nahiko nuke elkarlan instituzionalaren garrantzia, 2017an hiruko ituna sinatu genuen Eusko Jaurlaritza, Euskararen Erakunde Publikoa eta Nafarroko Gobernuaren artean, eta iruditzen zaigu hor espreski jasoa dago arlo sozioekonomikoan lankidetza garatu behar dugula, momentuz zentratu gara agian beste arlo batzuetan, baina hemen aukera handiak ikusten ditugu. Lehen aipatu dudan arrazoi batengatik, ez? Enpresa asko hizkuntza planak egiten ari dira, Euskadiko deialdien bidez edo Euskadiko eremuan, baina enpresa horietako askok bere merkatua dute edo bere egoitzak edo bere azpiegiturare badute Nafarroan. Baina inork ez dienez zer planteatu, Euskadin garatzen ari diren gauzak ez dituzte Nafarroan garatzen. Lan hori egiten badugu eta elkarlan horretatik abiatuta guk uste dugu urrats interesgarriak eman daitezkela, eta guk ere pentsatu behar dugu urrats horiek errazteko zenolako politikak garatu behar dituen Nafarroko gobernuak garbi ditugunean, errezago izango dugula arlo sozioekonomikoan modu nabarmenagoan eragitea. Beste alde batetik, eta hori da ez urrengo ideia, sektoreko eragileen eta Nafarroko gobernuaren artean elkarlana hastea eta sendotzea, eta pasatzea dirua jartzetik, dirua jarri behar da, noski, baliabideak ez badituzu jartzen ezin da hizkuntza politika eraginkor bat gauzatu, baina sektorearen nolabait beharrak modu egokian ezagutzetik, eta ez, hemen dago diru kopuru bat, eta bakoitzak ikusiko du nola egokitzen duen bere dinamiketara. Eta gero, Nafarroan euskararen balio ekonomikoa ere onartzen duen adostasun soziala eta sektore ekonomikoko eragileen artean lortzea, helburu hori dugu, iruditzen zaigu lan hauek egiten baditugu errezago izango dugula adostasun sozialak garatzea. Bai sektorea, bai herritarren elkarteak sentituko direlako erabakien parte. Eta gero egin behar dugun beste lan bat, eta erronka hori dugu, gizartearen eskaria aktibatu euskaraz produktu eta zerbitzuen kontsumoa handitu dadin. Orain dela gutxi, Nafarroan udal euskara zerbitzuek eta kanpaina bat aurkeztu dute, euskarazko produktuen konsumoaren sustapena egiteko, ez? Guk ez dugu parte hartu, hori da esate baterako koordinazioa hobetu beharreko kontu bat, baina guri iruditu zaigu oso hildo interesgarria dela. Lortu behar duguna da denok ere sintonia berean aritzea, eta bakoitzak bere mailatik abiatuta noski, bakoitza bere arduratik, Mirenek esan duen moduan, aurrera egin nahi baldin badugu denok beharrezkoak gara. Bakoitza bere bainatik eta bere arduratik noski, baina orain arte bakoitza aritu gara gure txokotik Nafarroan, oso modu nabarmenean, eta orain eman behar dugun urratsa da Nafarroa mailako elkarlana behar den moduan gauzatzea, eta Euskal Herri mailako elkarlana ja martxan jarria dugu goi mailako instituzioetan,
eta nik uste dut hortikan ere etorriko dela, bueno, urrats sendoagoak emateko aukera. Eskerrik asko.